Nire militantzia unibertsitatean zentratzen da, ikasle mugimenduan egindako jardunagatik gertatu zait, hurrengoan azalduko dudana. Nire kasua bizikleta baten lapurketaren aitzakipean egindako identifikazioarekin hasi zen. Identifikatu eta 5 minutura teorian epaitegian lan egiten duen pertsona bat agertu zen. Pertsona horrek prozesu judizial bat irekita nuela eta horrek etorkizunean ondorio negatiboak ekarri altzizkidala esan zidan. Lan aurkitzeko zailtasunak izango nituela edo eta arazo pertsonalak eragingo zizkidala besteak beste. Eta honen aurrean irtenbide bakarra bere kontaktu ez baliatuz laguntza jasotza zela planteatu zidan, eta behin informazio hori lortuta kafe bat hartuko genuela. Hurrengo egunean kafe hori hartzeko geratu ginen eta niri buruz informazio gehiago zeukala argi utzi zidan. Eta ez ginen ezertan geratu, baina pare bat aste pasata WhatsAppez hitz egiten hasi zitzaidan berriro gelditzeko intentzioarekin. Bere asmoa ikusita nik edozein kontaktu etetea erabaki nuen, naiz eta nik erabaki hori hartu, bera nirekin harremanetan jartzen saiatu zen behin baino gehiagotan deituz, dei horiek hartzen ez nituela ikusita, nire etxeko atarian agertu zen, momentu horretan kolaborazio baterako proposamena egin zidan, berak emandako laguntzagatik nik informazioa zor niola argudiatuz, konkretuki UIB eta ikasle abertzalearen inguruko galderak edo zeintzuk ziren desberdintasunak galdetu zizkidan. Basikamente unibertsitatean zer antolatzen den jakin nahi zuen, eta hori, galdera horiek egin eta gainera gertuko pertsonen inguruko informazioaz baliatu zen niri beldurra sartzeko. Argi azaldu nion ez nuela berriro ikusi, ez nuela nahi berriro ikusi. Nire kasuan aldiz, ni mugimendu sozialistako militantia naiz, ikasle abertzalekoa, eta lanun bat ostiral baten barkau, etxea hueltan, zarautzen bi sekretak ertzainakoak geldiu zidaten, da esan zidaten neska bat desagertu zala, eta horren arira geldiu bintziben, da DNI eskazi baten. DNI-a numero eman da ero, esan zidaten alerta bat jozula zentralian, da etorren bertzala beste sekreta bat nirekin hitzeita, beste ertzain bat barkau. Eta beste ertzain hau etorri zanean, hasieratikan garbi utzi ziten, nahizula nik behakin hitzeitia martxako eta lauian gertautako piketei buruz, eta kafe bat hartzeko gonbidatu ziren. Ni WhatsAppa eman nion, baina enion eman erantzunik ez baetz, eta hor gauzan gauza. Hurrengo egunean, larun batan, aukeratu nun idaztea, eta esatea behai, pixkatola indirekta botatzea enintzala gehauko behakin, ez? Eta hortikan ja, urriak 13an barkau, deitzu zian, da esan zian berriz einztitzen, ni ja lehenuo esan nion ja fijo ez enintzala behakin gehauko, eta ja behak idatzi ziten, deitzu ziten, esaten benga gehaunerekin, bakizago kiston arazua dela, eta lana bilatzako orduan irakasle bezala arazo goiko nitula esaten. Piskat bilurra sartzen ez nahi, eta nik ala ere esan nion, honako honetan esan nion, hori abogau batekin bakarrikan gauko nitzala behakin, da kolga honun, da ala ere hurrengo egunean, urriak 14an, nire etxetikan oso bertu etorri zan nire ana, eta berriz ere berdinakin lanea topatzeko arazo goiko nitula, esaten zaila usan berriz iztitzen nirekin gehatzeko. Nik ala ere esan nion ezetz, eta argi utzi nion berriz ere abogau batekin bakarrikan gauko nitzala behakin hitzeiteko, eta hortxe gauzan dara. Gaur aurkeztu diren testigantzek zuzenbide estatuaren fartsa islatzen dute, izan ere, komeni ezaien kasuetan, ikusten dugu zelan legalitatea edo printzipioak saltatzen dituzten direktamente, portaera ilegalak gauzatuz, bai koakzio delituak, zein mehatxu delituak gauzatuz. Badakiguna da, edo bagara kontziente, hau ez dela gauza barri bat, eta hemendik aurrera ere gertatzen jarraituko dauela, horregaitik iruditzen zaigu garrantzitsua. Ditugun mekanismo guztiak martxan jartzea, gure militantzia komunista defendatzeko,
jakindala ere militanteek euren kauz bakarrik defendatu ahal izango dituztela euren buruak.